Azken urteotan, Eusko Jaurlaritzako larrialdi aurre egiteko eta meteorologiako zuzendaritzak arrisku kimikoa duten enpresa batzuen eremuetan hor seinaleen bidez abisatzeko sistemak jarri ditu. Hor seinale horiek herritarrei abisatzeko beste modu bat da. Orain arte erabiltzen diren moduak megafonia edo komunikabideak baztertu gabe noski. Aldizka, hor seinale horiek aktibatu egiten dira. Beren inguru bizi diren herritarrak soinuarekin ohitzeko eta noski, benetako larrialdi gertatuzkero denok ezagutzeko hartu behar diren neurriak. Lehen neurria eta oinarrizkoa aterpetzea da. Beraz, etxean edo eraikin baten barru bagaude, itxi leihoak, ateak eta aire sarrera guztiak. Kalean bagaude, hurbilen dugun eraikinean sartuko gara eta barruan dena itxiko dugu. Irratia entzungo dugu edo beste komunikabideek informazioa eta aholkuak izateko. Ez dugu haurren bila eskolara joan behar, beren irakasleek badakite zer egin behar duten. Hobe da, telefonoa ez erabiltzea, lineak librea uztea, importantea da larrialdi zerbitzuetarako. Eta noski, ez gara mugituko larrialdia amaitu arte. Agintariek abisatuko digute, bai hotz seinaleen bidez, edo megafonia edota irrati bidez. Dena den, gogoratu, bat bi telefonoa zenbakia larrialdietarako telefonoa dela, baina larrialdietarako soilik.